Akordio fiskalari dagokionez, gure ustez zalantzarik ez dago zerga politika oso esparru garrantzitsua dela, hori delako besteak beste egingo diren politiketarako bitartekoak lortzeko bidea eta modua, eta gerora errekurtso horiei eman ahal izateko erabilpen zuzena eta gizarteak dituen beharrei erantzuteko. Eta beraiek aurkeztu diguten akordioak ez du norabide horretan aurrera pausoa suposatzen, ez nahikoa dela uste dugu, eta bereziki atzera pausoa nabarmena da Gipuzkoan gaur egun dagoen egoerarekin konparatzen baldin badugu. Besteak beste Bizkaia eta Araban urrats positiboak ematekotan gure ustez hobelukete Gipuzkoak jarraitu duen bidetik antzeko beraien egoerara egokitutako, baino norabide beretsuan joango lirateken politikak egitea, eta ez aldiz gaur egun Gipuzkoan aurrera eman diren pausuetan atzera egitea proposatzea. Hori da gure ustez errekursoak izan ditzaten hiru herrialdeek eta beraz Euskal Autonomia Erkidegoko herritarrek egin beharko litzatekena. Gainera akordio horretan, eta hau entzun diguzue lehenagotan ere, aurreko egun hauetan balorazioa egin dugunean akordioarena nabarmen azpimarratu dugun zerbait da, gaur berriro azpimarratu duguna bilera horretan eta berriro ere hemen dioguna, egungo markoaren mantentzea suposatzen du akordio horrek. Gaur egun herri honek bere erabaki propioak hartzeko dituen mugak eta ezintasunak nolabait bermatzen eta konfirmatzen dituen akordio bat da, eta gure ustez Euskal Herritarrok erabakiko ditugun eta erabaki behar ditugun, hor dagoelako erabakigunea, instrumentu eta tresna guztiak behar ditugu, benetan gizarteak behar duenari aurre egiteko, gaur egun dauzkagun ezberdintasunei nolabait muga jartzeko, eta baita ere behar ditugun politika sozialak, baita krisitik aterako gaituztenak egingo baditugu ere. Alegia, gaur egun dagoen eredu sozioekonomikoari behar duen eraldaketa eta aldaketa egiteko, ez hainbeste hitzez pertsonetan oinarrituta dagoen eredu bat, baino ekintzez azpiegitura handietan oinarrituta dagoena, baizik eta benetan pertsonak eta pertsonen beharrak erdigunean jarriko dituena. Horregatik uste dugu, eta entzun diguzue egun hauetan ere, kontua ez dela krisiari aurre egin dezaiogun eta gero hitz egin dezagun burujabetzaz, baita krisiari aurre egiteko, baita behar ditugun errekursoak izateko, baita behar ditugun politika sozialak egiteko, horretarako ere bada unea beste bide bat egiteko, bada euskal bidea egiteko, denon artean adostasunak bilatuz, eta euskal herritarren alde egingo baldin badugu, guk argi daukagu hori behar duela izan bidea, beraz akordio hori ez nahikoa da, eta gainera burujabetza bidean beste behin ere gaur egun dauden mugak eta gabeziak ontzat ematen ditu, eta guretzat hori onartezina da. Ez dakit galderarik badagoen. Hemendik aurrera gelditu zarete zerbaitetan berriz hitz egitekotan? Berez gelditu gara urrengo hitzordua ostegunean daukagula. Alegia ostegunean ikusiko dela batek eta besteak aurkeztuko dituen ebazpenetan ze puntutan egon gaitezkeen ados eta ze puntutan gauden oso urruti, ez? Eta berez guretzat elkarri jarri diogun urrengo hitzordua osteguneko plenoa da.